Goizeko hirugarren saioa eta azkena Bazkal Aurretik. Eta hemen dugu Joseba Gabilondo, bueno, hau ere atzerrian bizi dana, azken urte xentean, hamarkadetan esango nuke, Michiganen eta bertako Estatu Unibertsitatean irakasle. Hogeita bederatzi urte. Hori ba, izate zurretxuarra. Eta, bueno, bereziki, bueno, literaturaren bueltan, baina literaturaren ikerketaren bueltan jardun izan du, baina literaturaren beste implikazio askorekin, ez literatura hutsean, baizik eta beste hainbate implikazio globalizazioarekin, identitatearekin eta hizkuntzarekin, eta, bueno, hain zuzen gaur hemen hitz egiten ari garen kontestu intelektual honetan, ez da? Bueno, liburu gari ditu argitaratuak, eta batzuk ezagutuko dituzue, New York martutene, esate baterako, 2013an idatzea, eta uste dute hemen Euskal Herrian desente irakurritako liburu badela. Azpi titulo dauka garrantzia gehiago, zera baino. Bai, bueno, Saizar Vitoriaren literatura paradigma hartuz, nola irakurketa bat egiten duzun, ez da? Euskal Gizartearena edo. Azken liburua, bueno, aipatu nahiko nuke, ze uste dute, bueno, ingelesez kaleratu duzun hori, ez da? Before Babel, A History of Basque Literature, ingelesez, Euskal Literatura den begirada bat, botatzen duzu, lehen liburua, pixka bat leku horretatik egiten dana, eta, bueno, ingelesez dago, eta euskaraz argitaratuko da. Eta ez da nazionalista, ez da nazionala, baizik hain zuzen beste ikuspegi bat ematen du. Esaten du, ez da gola euskal literatura bat, baizik eta bi euskal literatura daudela. Bueno, ba, kontestu horretan, liburu hori datorren urtean uste dute kaleratuko dela euskaraz, eta, bueno, irakurtzeko moko izango dela ziur nago. Bueno, Imanol Galfarsorok orain bere itzaldian globalizazioa, posnazionalismoa eta etnizitatea izango ditu mintzagai. Eta, bueno, lehenengo atzoko laburpenea egin dugunean aipatu ditugu hainbat kontzeptu berri edo diferenteak edo jarri izan dituztela izlariek maiganean, eta, bueno, simple esan da, ba, Joseba Gabilondok posnazionalismoa ekarriko dugu, ez da? Mila esker, augusti eratzegatik, zekutxeto lana da. Eta hasierrek beti esatik, baina ikiraztetan hori ez da entenditzen oso zera iluna eta komplejua da, eta bar, ez da? Eta nik esan nion, han doktora utzeko klaseak ere ematen ditudanean, bai, komplexitasuma badaukat, baina nik beti klaseak esaldi bakar batekin amaitzen ditut, eta esaldi horrek biribiltzen du, hiru orduan, atzera ibili geran guztia, ez da? Hauk zera bada, liburu, aurrera goaterako da beste liburu bateko kapitulua, eta ez da, liburak izena izango du maomeno euskal ideologia. Eta da, bai zuzen gauden honetan, eta da, nola azken berrogei urtetan, hirurogeiko hamarkadatik sortu zen ideologia horretatik bizi izan garen, eta errentagia bukatu zaizkigu, eta beste zerbait asmatu behar dugu, eta asmatzen ez badugu jai daukagu, ez da. Eta nire proposamena ingo dut. Horrelako liburu bat ja martxan jarri izanak arazo badauka, eta da, orduan ez dezu itzidazten itzaldi bat, hamar orrialdekoa, zera, audientzia zuzen bat entzako, eta aitzaki hartzen dezu kapitulo oso bat irakurtzen, idazteko, ez da? Eta nire dauzkat hemen, lerroterdiko tartearekin, hogeita hamar orrialde dauzkat. Ulertuko duzun bezala, hori ezin da inundik ere hemen aurkeztu, eta agen ez dut amaitur egingo honen bertsio supermotza, baina horregatik hasieran itzaldia labur bilduko ditut lau hitzetan, eta ikusiko duzue, ba hemen, Imanol esaten nirean, hemen ikutsira kontratatuko gaituztela paiasoak bezala, Imanoltan ez, izango gara txintx entxon. Eta da, niko hain zuzen, esan duen guztiaren kontrako, tesia aurkeztuko dizuet, ez da? Eta ja, biskak komikoa ere bada. Ordan, hori da, zein da nire tesiaren burmuina. Eta da, azteko, oin arte entzun dituzuen itzaldi guztietan, Imanolena barne, neurri batean, beti abiatzen da nazioa eta estatua, eta bale, nazioa desagertu da, ez dakitzer euskal estatua, eta bar, beti definitu izan dira ikuspegi tradizionaletik, eta da, azkenean gauzak estatu barruan gertatuko balira bezala, alegia, euskal estatua lortzearekin dana konponduko bagenu bezala. Ez da?
Eta horren, nire lehenengo tesia da, wrong, ez. Garonean estatua ezin da inolaz ere hemendik pentsatu, eta estatua eta estatuaren subiranotasuna ezin da, abia puntu bezala, ezin da hemendik pentsatu. Eta hemendik pentsatzen dugun bitartean, eta gure helburu azkena eta jomuga utopikoa, estatua baldin bada, nik oraingo esango dizuet, bueno, hau da nire tesia, porrot egingo dugula. Ezta? Ordan zein da zera estatu euskalduna pentsatzeko abia puntua, globalizazioa. Eta globalizaziotik pentsatu behar dugu zer den estatua, zer den subirotasuna gaur egun. Eta orain artean beti paradigma klasikotik pentsatu dugu. Eduk ere, gero ikusiko dugu bere azken proposamena desberdina dela, baina emantzigun litzaldi guztia estatu klasikoaren, weberianoaren pentsaketa bada. Gaur egunean estatua ez da hori, beste zerbait da. Eta oso garbi ere ez daukagu gaur egunean zer den estatua. Baina hain zuzen, garbi ez badaukagu, pentsatzen hasi behar gara ez pentsamentu tradizionaletik, eta horre edo gauza berri bat proposatu zuen, ez da, zerena, separatismoarena. Baita ere zera, Imanolek proposatu du, Europaren barnean nola kokatu behar den estatua. Nik arutzago ere eman edut hori proposatuz globalizaziotik pentsatu behar dugula, hori da gure abia puntua. Ez gara bizi Euskal Herrian, baizik eta munduak hemen hartzen duen, o globalizazioak hemen izena hartzen duen leku honetatik abiatu behar gara, baino globalizazioa pentsatuz. Bestela porrot egingo dugu. Eta horren lehenengo froga dituzue Siriza, eta bueno, azken hauteskunde hauek zeran, ez da? Espainian ere bai. Eta Brexita ere bai, eta bar, ez da? Orduan, guzti horrek dinamika global bat erantzuten dio. Eta beraz, nik uste dut pentsamentu berri bat sortzu nahi bali madugu, abia puntu aldatu behar degula eta txip aldatu behar degula, eta globalizaziotik pentsatzen hasi Euskal Herria eta ez alderantziz. Ez da gurdia, zaldia eta bar, ez da zein den gurdia eta zein den zaldia, baina globalizazio lehenengo Euskal Herria gero. Bigarrena, gaur egunean globalizazioak, eta ja, globalki pentsatzen hasten baldin bagera, globalizazioak dinamika politiko berri bat, logika politika berri bat sortu du. Eta horrek du izena populismoa. Eta saietuko nahiz frogatzen, ez dela gu daukagon zera, nozio, nolabait, bueno, gauzabotan espezialista ezpazara, ba, noiz baita irakurri dituzun gauzetatik sortzen duzu imagina bat, ez da, eta ordan, badakigu populismola gauzaneko, ba, eskor bat dela, eta nolabait, inori konbenietzaiona, baina noizian ben gertatzen omen dena, eta ordan, ez dakigu ere hori zer den, baina nire tesien arabera, eta, karo, sistema diazude baleon, eta bestela ere, bai, baina, eta bueno, uste dut, hau aurrerago agian liburu bezala edo aterako dela, eta liburu bezala ateratzen espada ere, nik Alfasoro daukat lapiko kritikoa, eta ordan nik liburu bezala ateratzen espada, eta espero dut ateratzea. Baina ateratzen espada lapiko kritikoan irakurri dezakezue oso ondo zehaztuta bere-bere zera guztiarekin, ezta? Hogeita hamar horri daude, eta gehiago itxeiten baduzu eta torren urterako liburu bezala ere irakurriko duzu kapitulo bat, ezta? Orduan, bigarrena da globalizazioak inposatu edoen logika berria populismoarena dela. Eta gaur egunean Euskal Herrian inor ez dabil politika populismoaren arabera pentsatzen, eta Euskal Herrian ez dago populismoaren teorizazio honbat. Eta hori egiten ez badugu berriro jai daukagu. Zein da populismoaren ezaguarrin garrantzitsuena. Eta esango dira zua ziren, zesan dek. Eta da, haizu zen, Imanolen tesiaren kontrakoa. Eta da, populismoaren izate politiko nagusia, garrantzitsuena eta utopikoena bere irrazionaltasuna da. Gaur egunean politika irrazionala da. Eta horrean esan dut, aber, hori zer da. Horrean, adibideak oso garbia dira, eta berak eman du bat, esan du, inglesak tontotu egin dira. Gaur egunean politika tontoa da. Gaurko politikan danok tonto bihurtu gara. Eta horrek esan nahi du, ez dagoela azkarrik, eta ez dagoela dakienik. Begiratu estatu batuetara non nibizin nahi zen, ez da? Donald Trump dago, eta Donald Trump ikusiko dugu aurrerago, Donald Trumpen teorizazio motz bat ulertu dezazuen, haizu zen, hor dagoela politika. Eta orain artean politika ondo egin duen bakarra eskuina dela. Eta ezkerrak ez duela politika ondo egin haizu zen horregatik. Eta da populismoa ulertu ez duelako eta populismoa ondo pentsatu ez duelako. Eta Espainian bai, hain zuzen zera Latinoamerikanen eraginez, Podemosen inguruen populismoa pentsatzen hasi dira, baina hain zuzen
zera, bueno, oin ikusko duzu, baina nire lau esaldietako laburpen, ez hain labur hau, zera, aurreratzeko, Podemosek nazionalki pentsatzen du populismoa. Eta gaur egunean populismoa ezin da nazionalki pentsatu. Zergatikan ezin da nazionalki pentsatu? Brexit. Ez da badakizue, inglesak botua alde mandutela. Zer dira, tontoak, alega, gure abia puntua zein da, Britaniko guztiak, o gehiengoa barkatu, tontoak direla. Eta, karo, ara, problema da, ez daukala, ez daukala logika arrazionalik Brexitaren alde bota mateak. Zer, seguruenik klase pobreak eta klase zerak, zein da, gaur honean, prekarizatuek gehien pagatuko dute Brexitaren aldeko referendunaren baietza, ez da? Orduan, tontoen logika da, logika irrazional bada. Baina hain zuzen, irrazionaltasun hori ulertu behar dugu, eta hain zuzen, irrazionaltasun horretan dago politika honen indarra. Eta berriro esango dut, eskuinak bakarrik ulertu du hori ondo. Ez da, Twitterren ez dakit ibiltzen zeaten edo Facebooken eta bar, baina oain esango dutena bere geratuko zerrela, zer ez da. Eta da, PP-arei, barkatu, estatu batuetan PP-arei botoa eman dion talde soziologiko horri buruz hitz egiterakoan, eta batez ere Euskal Herritik, paletos, tontos, Kastilla profunda, degenerados, idiotas, tontos, hitza erabiltzen da, ez? Eta ez, inundik ere ez, hain zuzen hor dago politika. Eta berriro, nork ulertu du politika hori? Kaso honetan, beldurrak eragiten duen politika bada, garbi dago jendeak PP-ari botoa eman diola, beldurraren gatik, eta beldurra analizatzen azten mazareta ikuskuzu oso beldur globala dela. Zeta hain zuzen, jende askok zer dio beldurra bat. Podemos bat sartzea, gauza galdatzea, baina gero Venezuela bezala amaitzea, eta badakigu gau erabat irrazionala dela, baina hor dago politika. Ezta? Orduan, eta bueno, Euskal Herriera kasu ekartzeko, Podemosen fenomenoare aztertu behar da, nik atzo botaron galdera, baina nik karo, irakasle guztiak bezala, bakizu irakasle batek galdera bat egiten dizunean, berak ja badaki erantzuna, ez da? Eta gainera, guk ez du onartzen beste baten erantzuna, gure erantzuna, inposatu nahi dugu, ez da? Beraz, Podemosen fenomena oso berezia da Euskal Herrian. Zergatik, ez zeukaten infrastrukturarik, aurreko txandan, lehenengo txandan, Juli Iglesias esaten dut asko disleksikoa naiz, beraz, go with me, bai, Pablo Iglesias. Pablo Iglesias etzan etorri, baina nik Juli Iglesias bihurtzen dut noizean nahi. Orduan, Juli Iglesias etzen etorri Euskal Herriera, etzeukaten infraestrukturarik, bigaran txanda honetan ere, kriston arrazeok ekidituzte, lehendakaritzarako zera autagaia lortzeko, ez dakit azkenean lortu zuten edo ez. Eta gehiago, jende askori eskatu, eta gehiengo baten lehendakari ordezkari izateko aukera guztiak plateran ajarri, eta jende guztiak ez esan du. Orduan, hau boto irrazional bat da, alegia, etzaio boto eman Podemos erreal bate, ze Euskal Herrian ez dago Podemos erreal bat ondo egituratu bat, abar, makinaria batekin, eta bar, ez da. Torran, jendea tontoa da, bai, baina hain zuzen, tontotasun horretan dago politika. Eta ari gehiago, hori da, politika maila honetan daukagun, zera, ez da gauzak aldatzeko dagoen esperantza eta potentzial bakarra. Gaur egunean politika eta alderdiena, erabat arrazionalizatuta dago, erabat koaptatuta dago neoliberalismoaren gatik, eta hain zuzen Podemos alderdi politiko oso predezible eta arrazional ondo egituratu bat bihurtu den momentuan galdu ditu bere indar utopikoak eta hor galdu du bere indar politikoa, ez da? Orduan, hemen dago kinka. Orduan, nik proposatu nahi dutena bukaeran, zeinetara ez nahi zen iritsiko, beraz orain esaten dizuet, ez da, eta Galfasorok esan duenaren justo kontrara, Euskal Estatu buru jabe baten edo independente baten lehenengo movimentu utopikoa eta egiazki irrazionala, baina irrazionaltasun horretan benetan politikoa, da Europan ez sartzea. Horrek bihurtzen gaitu Europa berregituratzeko frontean, abanguardian, benetan, zera, erabaki politiko berri bat, eta jende guztiak ikusiko lukena, eta jende guztiak bentsat interrogatuko lukena, eta jende guztiak eztabaidatuko duena. Eta nuzte dut, hor dagoela gure unibertsaltasun politikoaren potentziala.
Oso potentzial arrazionala, zeta Galfasorok eman dizkigun arrazoi guztien arabera, arrazionalki Europan sartu beharko genuke. Baina hain zuzen uste dut hori izango litzatekela politikari uko egitea. Eta beraz, gure komponente politikoa, ni ez naiz politikoa. Ez da, ordan nik ez dakit ez sartzea nola negoziatu behar dugun. Alegian, badakizue aukera asko daudela, bai bez. Orain Inglaterra bihurtuko da, segurenik. Ez da? Baina orain Erreinu Batua da orain goz. Beraz, esan dezagun Erreinu Batuak, ba, bere korrentziari edo bere diruari eutxi dio, ez da? Islandiak edo Noruegak daukate estatu asoziatuaren kategoria politikoa, ez da? Beste batzuk, ba, dibidez, Suiza kanpoan dagoera bat. Orduan, ni politiko bezala ezin dut esan, zein dan formula zehatza. Baina nik uste dut, euskal populismo irrazional, baina erabatz politiko baten azken helburu independentistak izan beharko lukela Europan ez sartzea. Eta horrek bereiziko gintuzkela, eta horrek gure politikari emango leokela egiazko eduki, utopiko eta politikoa Europa guztiak begiratuko leokena. Hain zuzen, Europako harain Britania handiari begiratzen dion bezala, esan ez baino, hauek zen zoratu egin dira, bai, hain zuzen, zizta. Eta berriro diat, zorotasun horren logika, horrein arte eskuina bakarrik ulertu du, ezkerrak ulertzen ez badu eta ezkerrak mobilizaten ez badu, jaidauka. Eta, adibidez, ba ez dakit, Euskal Herriko beste ezkerra, nola baita esateko, bildu da, eta ikusi dituzue, zenbait boto lortu dituen, ez da? Orduan, Euskal Herria erabat tontotu da, ez dagoen alderdi bati mandizkio botoak, eta dagoen alderdi bati urte askotan dara mana, historia bat daukana eta bar, horri ez dizkio botoak eman. Hori da gure momentu politikoa, eta irrazionaltasun hori ez dugu mespretsatu behar, ez dugu saiestu behar, ez dugu irrazionalki bezala tratatu behar, paletismoa edo regresioa, irrazionaltasuna, arrazismoa, eta bar, eskuinak hori lortu du, alegia hau, arrazismoa bihurtzea, baina nik uste hor beste komponente bat dagoela. Brexitarekin, bueno, hau den ere laburpena. Argia da laburpena? Ulertu da? Bale, oain txapa emango dizuet, baina ia ulertu da nire itzaldia, ez da? Eta ikusi dut arpegia dut. Horren, bale, jindegia lortu nahi nuna, ez da? Horren, hogeita hamar horiek ja ez irakurri. Nabe, momentu behar. Nabe. Bueno, horren, azteko, nik jarri dut sarrera, ez zeran, hori, gure arrazionaltasun neoliberalak eskatzen diguia ikastaro bat ematean, ez bakarrik ikastaro ematea, baizik da aurrez ikaslei apunteak jartzea webean, zeinak seguramente ikusi ez dituzuen egin. Ordan galdetu nahi dut, eta bueno, Podemoseko boto emailek bezala ez egin favorez, bakizue boto emailek ez dutela erantzuten, ez dutela erantzun ze, erreferentzia bezala. Norbaitek irakurri du, nik jarri dutena edo ez. Osa, eta ez esaten badezue, uste, ja, eman dizuten txapatak ero, oso lasai geratuko zaitzestela beraz. Norbaitek irakurri du, bai edo ez? Bale, hori jakin egin du, bale. Orduan, lehenengo gozengo dutena da, analizi azkar bat, jakin jazen nahizela iritsiko bukaerara, baina, bueno, saietuko nahiz. Ikusteko nola hain zuzen, orain arteko alderdi arrazional, euskaldunak, ez duten globalizazio ulertzen. Eta bakoitzak nola kontrasan desberdin badaukan, baina nola inorrezten libratzen kontrasan horregatik. Eta hain zuzen, alderdi guztiak irrazionaltasun batean daude, zeta kontrasan hori ez dute konpontzen, eta konponduta dagoela bezala jokatzen dute, ez da? Hori, badakizue, bueno, isilduko naiz. Ordan, eaj, ez da? Haber, ikusi zera nahi baduzue. Badakizue bere teorizazioa dela, pues, como aquí no se kudea en ningún sitio. ¿Está? Nosotros somos los mejores cudeadores. ¿Está? O gaztelerazko hitza da gestionar. Baina gauza bera da, ¿está? Orduan, bakizue gaur egun, beren terminologiaren azken berriketan, foralismo, ez nazio foralaren idea sartu dutela. Orduan, orain artean, horrekin, arrazi auki dute zentzu politikoan, eta da, gehiago auki dute, ¿está? Oain, kontratu bat dimazate, nazio forala, kudeaketza, terminologia guzti hori Estatu Espainolaren barruan gertatzen da. Azkenean, beraien zeru ertz politikoa Estatu Espainola da. Hordan, lehenengo galdera da, eta Estatu Espainolako ekonomia zer moduz dihoa. Ondo?
Bueno, badakit oso euskaldunak zeratela eta ez zutela hitz egiten, da isili-isili geratzen zeratela, eta horrela, baina, bueno, onartzen dut, zuen erantzun isili, esanaz, ez ez, ez di jola ondo. Orduan, honek ze geroaldi dauka, eta pentsaten azten bat zerate, ba, Espainiako geroaldi politikoaren barnean sartuta dagoela lezio forala eta kudeak eta, eta gano, honek zer ez du pentsatzen, hain zuzen globalizazioa. Beste modatera esan da ere, kontra esan hau ja, PNV-ren barruan sartu da. Eta berri, ni ez nabit balioztaketarik, balioztaketa politikorik egiten, no? Onbai, analizi hutsa egiten ari naiz, ezta? Ez dizuet esango ze alderdire botatzen dieten. Bueno, nik ez dut botorik ematen, ze ez diate guzten, ezta? Bakizu atzarrikoak ez daukabola. Bueno, orduan, zein da kontra esan nagusia? Eta da, retorika hon nazionala dela, adegia, Estatu Espainolaren barruan gertatzen dela, baina geroa ez zin daitekela pentsatu Estatu Espainolaren barruan, eta bestalde, PNV-ak oain hain zuzen neoliberalismoa dena den ulertu duenez, eta globalizazioa ulertu duenez, nahiz eta ez onertu, hain zuzen, ba, privatizazioari eman dio bere politikaren, zera ez da, bere abiapontuaren, oinarri bezala sortu du. Toran, ba, bueno, hain zuzen, enpresek gauzako ondo egin ditzazten, ba, privatizatu dezagun Euskal Herria, eta behar, eta behar. Gertatzen dena da, hain zuzen, enpresak, kapitalistak diren neurrian, eta kapitalismoa globala den neurrian, kapitalismoak ez du termino euskaldunetan pentsatzen. Torran, alde bat daukazue, ba, zera, este, dola da, corruption? Korruptzio ez? Itz politagoa badago, ustelkeria. Korruptzioa oso du, korruptzioa dago, eta bakizue korruptzioak guzti hori kaltu egiten digula. Baina hortik aparte, privatizazioak ez du ulertzen territorioare bai. Alegia, privatizazioaren ondorioz, zuri komani baldin bat zaizu, lan erdia Txinara bialtzea, jende, osea, enpresa batek bidale egingo du lan hori Txinara, ez da. Ordan, zer gertatzen da, hain zuzen, PNV-aren privatizazioaren ekimenaren ondorioz, PNV-ak logika global bat jan martxan jarri duela, baina logika global horrek Euskal Herria ez diola inungo onurarik ekarreko, are gehiago Euskal Herriaren kaltetan izango dela. Baina hori PNV-ak ez dakit teorizatzen eta ez dakit esplikatzen. Eta hor kontrasan badago eta kontrasan horretan bizi da PNV-a. Hemendik aurrera nire predikzio ona egia baldin bada, eta bueno, PNV-ak segitzen badu kudeatzen Euskal Herria, kontradizio hau askoz gehiago ikusiko duzu, eta da privatizazioaren eta ekonomia, euskal ekonomiaren neoliberalizazioaren ondorioz joera globalagoak ikusiko dituzue, baina izuzen joera global guzti hauek kudeaketa onaren kontrara joango dira. Tordan, PNV-aren kontraesan, barne kontraesan, nik uste dut sakonenetako bat hau dela. Berriro diot, hau ez da bakarri PNV, danak daude saku berean nire analizioan, ez da? Hora, bigarrena zein da, Bildu, ez da? Hora, Bildurena lortu dut, ba, Arnaldotegi oin pixka bat isildu inda, baina lortu dut, hau maiatzean eman zuen azken elkarrezketa luzenetako bat da, zoritxarrez edo zorionez, katalanez jarri zuten, ez da? Hora, ez dakik, dano dakigu katalan pixka bat, ez da? Hora, baina ez dakigu katalana ondo. Beraz, ez dugu dana irakurriko, baina, zera, ne bat zuen, hemen bukatuko da. Ordan, otegik ez esaten du, bai, ikusi Grezian ze gertatzen zen, zerakin korralitoa jarri zioten Tsiprasi, eta orduan, hau, garbi dago, zera bat, mafia bat dela, mafia europar bat dela, eta bar, oso ondo, eta gero guri tokatu zaigu hau egitea, eta ordan, batalla hauek, hain zuzen, lezan den jurar konjuntimant i askala internazional. Orduan, internazionalki kudeatu behar ditugu batalla hauek. Baina nun geunden danok, eta bera oso harrituta dago. Bakoitzak bere burua bere txokoan zegoen, eta bakoitzak bere txokoan zegoen, eta hor bukatu zen Greziako tragedia, ez da? Orduan, hau esaten digu, zera alderdi abertzale, pro-independentziako, lehendakari gai, bueno, ofizialki ez dakit, ja, kandidatu da, ez da ofizialki. Bueno, bai, bale. Orduan, galdera da, eta ik Euskal Herri Estatu Espainola independizatzen badek, nora hua? Sirizaren pozizio bera. Eta iritxeko aiz, da, ui, tan ondo da beste denak, hemen, ui, bakarri nago, ui, Tsipras bihurtu naiz. Eta ikusten duzun bezala, otegik ere ez dauka inungo idearik hau nolagen.
Otegik eta sortuk berezikiago daukate hitz bat, fetitxea, eta da sozialismoa. Horrean globalizazioaren arazoak sortzen diranean, eta zuen konpomidea zein da, sozialismoa. Zta, edo hemen ikusten duzu, kolaborazio, nazioarteko kolaborazioa. Zta, baino, zer da nazioarteko kolaborazioa? Zer, nazioarteko kolaborazioaren izena da Tsipras. Eta da, Greziari gertatu zitzaiena. Hori da, gaur egunean, nazioartean gertatzen den kolaborazioa. Horrean, nazioarteko kolaborazio horrekin junaidek estatu, Euskal Estatu independente buruazki bat sortzera. Good luck. Zta? Honi logika fetitxista bat esaten zaio, eta da, ikusten du arazoa, baina arazoaren aurrean zentzurik ez daukan erantzun bat ematen du, baina erantzun horrek asetzen du bera, ezta? Ordan, hau bilduren arazoa fetitxista da. Ea jena nahi badezue termino psikoanalitikoetan eskizofrenikoa, eta da, bi joera desberdin dauzka eta ezin ditu konpondu, eta horrek azkenean EPNV-ren izatea bera zartatu egingo du, ezta? Ordan, azkena da Podemos, eta barriero, danak sartzen ari naiz, zera, analizio honetan, zen eran analizia da, globalizazioa ez dela ulertzen Euskal Herrian, eta subiranotasuna globalizaziotik ulertu behar dela. Horban, ikusten dugu zela, hau, ze, ostia da, osea, lepenekin batena. Horban, zer da logika honen atzean dagoena. Jai, ikusi ditugu azken deklarazioak, baina nik hau oindela hilabete bat, oindela hilabete bat idatzi nuen, eta orduan, oainik, hau dana oso berria zan da, oso freskoa da, ze jira patriotekoa erabat azken hilabetean egin dute. Beraz, ni oso pozik negoen, eta hau idatzita gero ikusten nuen errealitatea, eta errealitateak arrazoia baten zean, da nila. Guretzat, irakasentzako dagoen kontsolamentu bakarra da, errealitatea analizatu eta predezitu ahal izatea. Eta orduan, nik zan, bingo, nila, gaur jazten lan gehiago bingo, ardotxo batean, dagoera. Bale, orduan, hau da maiatzen hasieran, oraindik gauza zera, edatu etzenean, Moreneo da bereitako teoriko bat, eta oraindik ere Errejonek eta zera, Julio Iglesiasek, zera, jira patriotikoa martxan jarri etzutenean, Moreneok esplikatu digu populismoaren beraren, beraien populismoaren ikuskeraren, zera, progresio logikoa zela, bukatzea en lo que le llaman, a ver, hemen nundago, no sé qué, nacional. A ver, lagunduko jazue begiratzen. Hemen. Ezi, un proyecto de unidad popular, lo nacional ya no es tan solo una disputa entre naciones y lo popular, no es solo la cuestión social, la clave es la demanda. A ver, la condición previa a politizar una transversalidad política es tener con quién hacerlo. La casta cumplió ese objetivo razonablemente y luego rápidamente se agotó. Desde aquí se hace política sin enemigo. No se ha podido capaz de definir un proyecto de país en positivo. Torran, konturatu ziren, maiatzenak bukaeran, beren mezua agortzen ari zala. Torran, esan zuten populismoa martxan segitzeko zein da behar dugun, zera, izkuntza, tresneria edo tresneria linguistiko berria. La patria. La patria plurinacional, baina patria. Ez dauko bastirik irakortzeko, baina ikusten ondo analizatzen baduzue, patriak gero plurinacionalidea jan egiten du, eta ez dago plurinacionalidareko ere aukerarik ere. Torren galdera da, zergatik bukatzen du Podemosek populismo patriotero batean, edo patriotista batean. Ez da, bere logika nazionala delako, eta ez duelako globalizazioa ondo ulertu. Torren, hau ikusteko, bueno, nik idatzen nuen hau atera aurretik, eta nik hau ikusen nuenean esan nuen. Ja, ja. Oporketak, udako oporketak irabazi ditut, ez da? Barufakez lehenago atena da, eta Barufakez pixka berakatza bezala da, eusen plateretan jarri dezakezu pixka bat, eta zera, guztuan amaten dio, ez da? Horda, dena den ikusi dezakezue, Barufakezek, barbarkatu, Imanolek esan dizue, inglesa dela, zera, izkuntza, bihurtuko gaituenak unibertsalak, horretan, erabat ados nago. Eta nik haima batzuk inglesez emango izkizuet, lasai esplikatuko ditugu, eta komunalki irakurriko ditugu, beraz, ez dut espero zuek inglesa primenan irakurtzea, baina hain zuzen, estatu Euskalduma nahi balin baduzue, lehenengo gozagin behar duzuena da, gazteleraren indar hegemoniko kulturala galtzea. Eta hortarako, hasi behartzarete inglesez irakurtzen, entzuten, hasi eran, ez da gaztelera bezala, ez da, arrotzagoa da, eta baina oitu behar gara. Alegia, Alemaniara eta beti aipatzen ditugun modelo europeo modeliko hauek, Alemaniara jun eta Noruegara jun, eta
Claro, hauek hizkuntza ez erromantziak hitz egiten dituzte, ezta? Baina 45 urtetik berako edozein gaztek inglesa hitz egiten du nik baino askoz ez hobeto. Orduan, Estatu Euskaldun bat behar baldin badugu, azteko ere zeragurre registro linguistikoa aldatu behar dugu. Beraz, hau da lehenengo momentu utopiko praktiko bat eduk esaten duen bezala, eta ja, welcome to the Basque State. You have to learn how to read and analyze texts in English. Esta? Orduan, gutxi gara esaten duena da, hain zuzen, Podemosek etzeukala plan ekonomiko un bat, Europako arazoari erantzunik emango zionek. Eta hain zuzen, hori gero, beraiek konturatu ziren plano, eguneroko planoan, ba, beren mezu ekonomiko, ja etzeukala indarrik. Eta horrean, indar galtze horren aurrean, zein izan zen mobilizatu zuten, eta nik uste den neurri handi batean, hauteskundeak osorpasoak galerazi izan ziren mobilizazio linguistikoa, La Patria. Eta, karo, geratu dira, oso momentu berezi batean, non botoak bakarrik igo diren, igo zaizkien, Euskal Herrian eta Katalunian. Eta atza aipatu nuen, antza ia ba omen dago zurrumurru bat, ba, Julio Iglesias desagertzela duela eta Ana Colauk hartuko duela lekua eta beraz Podemos bera ere katalanizatu egingo dela, ezta? Orduan Varoufakisek ja hori Podemosen arazoa garbi zeukan hasieratik, eta honekin bukatzen dugu zera, arazo hori. Orduan, oain pixka txapa emango izudet bi bat orrialde, bear with me, baina uste dut leku interesgarri batean gara ailegatuko garela, ezta? Orduan, neonazionalismoa. Taina, populismoarekin ja nahiko gauza gaizki jarri bat dira, horrendik okerrago jarriko dira terminologia berri hauekin. Irakasleak era eta gu terminologia berria sortzen ez badugu, ez daukagu ezer ez, beraz, ofizioaren asunto dira, ezta? A ber, momentu dut. Populismo eta neonazionalismoa. Beraz, azgaitezen globalizazioaren eraginik nagusien eta zuzenarekin. Denoko gogoratuko dugu Oxfam erakundeak argitaratukotako datuarekin, egun 62 gizabanakok munduko gizateriaren 150 pobreenak baino diru gehiago dauka. 62 gizabanako. Osea, jendea, gela honetan, ez gaudi 62, baina pentsatu gela honetan zuek egiko bazen dute gizateriaren 150 pobreak baino diru gehiago. Beraz, gela batean bildu daitezke tipo hauek. Are gehiago, eta hau ez dakite egia den, baina behintzat sintomatikoki oso ona da. Horrein dik ere, asko zazera pertsonala batean jartzeko, Christia Freelanden arabera, badauka liburu bat oligarki buruz da bar, Carlos Slimek gizateriaren historia osoko edozein errege, emperadore edo merkatarik, baino diru gehiago dauka. Antza hor Txinako emperadoreak, Carlos V. emperadorea, eta Atahualpa ere sartzen direlarik. Hau ez dakit egia den. Baina antza, gizateriaren historia guztian, sortu den gizonik aberatzena, Carlos Slim da. Alegia, Txinako emperadore guztiak ere kontutan hartuta. Ez dakit egia den, eta ez dut uste inporta duenik. Baina uste dut, pentsara arazten digula, zen momentutan gauden. Ez da? Eta da, azken, jodezagon, Euskalduna noiz sortzen dira, 200.000 noiz esan dugu. Azken 200.000 urtetatako gizonik aberatzena bizirik dago. Eta bere fortuna beak, pertsonalki azken ez dakit, 50 urteetan sortu zuen, ez da? Hala ere, gauza hauen eragin ezkorrenak, egualde globalean gertatzen direnez, ez dute Euskal Herriarekin eragin zuzenik, eta horrean gu horrez gaudenez, badirudi honek ez digula gehiagi afektatzen, ez da? Hala baina, argi dago, klase ertaina dezagertzen ari dela edonon. Eta uste, hemen gazteenok zuek hori oso garbi ikusten duzuela gu baino gehiago. Gu libratu gara edo agian libratuko gara erabat, zuei hau tokatzen eta zuei hau zuzenean, ez da? Eta horrean, barkatu. Bai, eta Thomas Piketty, bezain ekonomilari liberal kontserbatzaile bati kasorik egiten badiogu, gizarte disparitatea aziz doa. 1945, 1989, tartean gertatu zen IFAR globaleko
klase ertainaren hezkuntza hori historiaren salbuespen akzidentezkoa omen baita. Eta beraz, ezagutu dugun Europa benetan modeliko hori historiaren salbuespen friki bada eta ez da berriro gertatuko. Beraz, horren gainean, osea, hori ezin dugu utopia bezala erabili, ez da? Bai, Ifan Globaleko klase ertainaren hezkuntza hori historia, beraz, gizarte polarizazio handituz doa, baina polarizazio hori adierazteko eta sozialki artikulatzeko behar diren tartekariak ikusentzutezko mediak direnez, gero eta kapital gehiago behar da gizartea bera adierazteko eta gizarte hori politikoki ordezkatzeko eta aldatzeko. Eta badakizu alderdiak diruekin daukatena arazoak, kanpainak eta goza guztiak, ez da? Ordan kapitala elitearen eskuetan dagoenez, espektakuluaren gizarteak berak akumulazio elitista handitzen du, ordezkaritzazko demokrazia oksimoron bat bihurtuz. Hau da Guy Debordaren azken tesi iraultzailea. Eta da, bai, badago gizarte bat, baina gizarte hori adierazteko eta gizarte hori artikulatzeko mediak behar baldin badituzue, eta media horiek egunetik egunea garestiagoa baldin badira, eta garestitasun hori, ba, hain zuzen elite honek bere esku baldin badauka, gauza bat gertatzen da, eta da, errealitatea bera elitearek, elitearen ikuspuntutik egituratuta dagoela errotik, eta ez dago ez ikuspegi bat danok komunean euki dezakeguna. Eta horrean, hau horrela petxetuta oso errotikakoa da, oso radikala da. Zein da honen ondorio politikoa. Ondorioz, ordezkaritza politikoa ez da demosaren adierazle elitearena baino. Horrela, Ifar globalean sortzen den ordezkaritza politika sistema ez da demokratikoa. Baizik eta post-demokratikoa. Berri, terminologia zera, universitario akademikoa, baina uste dut ulertzen dela eta da, hau ez da demokrazia bat. Demokraziatik pasata gaude, demokraziaren aukera junda. Zta, espektakulua eta ordezkaritza politikoa bat etortzen baitira demosaren kaltetan eta elitearen favore. Ondorioz, garai postpolitiko batera mugitzen gara, non politika bera desagertaraziz eratzen den ordena politikoa, teknokratikoki lortutako kontsentsu batean oinarritzen dena, ez politika bati obedisten diona. Toran, adibide asko daude, nahi baduzue, hemen ikasleak zareten ez emango dizuet, estatu batutatik etorriko zaizuen, sorry, realitatearen adibide bat, ezta? Ikusi dezagun politika eta hezkuntzaren nola lotuta dauden. Zera, estatu batutan gaur egun azken bi urtetatik ona, jatzen baituzue saku batean administradore guztiak, osea, unibertsitateak erabiltzen dituen kudeatzaile administradore guztiak saku batean, eta Amerikako unibertsitate dituen irakasle eta ikerlari guztiak beste saku batean, balantza batean, zuzialdetara uste duzu balantzak egiten duela. Abai, astu zeit euskaldunak zeatela eta ez dutela hitz egiten. A ber, nire ezkerrera o nire eskubira, administrariak edo irakasleak? Administrariak ezkerrera, konsensusa dago. Ordan, egia da. Ordan, urriko pentsamentua da, zein da unibertsitate amerikarren, munduko unibertsitate onenaren, badakizue, beti zerrenda horiek atzizuela Universidad de País Vasco, no está todavía entre las 200 mejores, como Harvard, toda esta historia. Ni nago, usted, laro gita piko garren, rankinean en Universidad de Goberaz, ni zu danok baino asko zobea naiz, rankinearen gatik. Prometan ari naiz, Vale. Orduan, zein da honen irakurketa politikoa? Zein da Unibertsitate Amerikarraren funtzioa? Irakastea, ez? Administratzea. Garo honean, jakintza administratu egiten da. Jakintza ez da irakasten, eta irakastea ez da bere funtzioa, eta ez da bere helburua. Irakaskuntza administratzeko, jakintza administratzeko, uste duzu, diru gehiago edo gutxiago behar dugula. Azkoz gehiago. Torban, ikasleak ze bihurtzen dira? Ikasleak, ez? Beste hitz bat dago modelu honetan ikasleek hartzen duten pozizioa definitzeko. Ikasle amerikarrak zer dira? Bezeroak. Horban, hor nun dago politika, nun dago jakintzaren politika? Desagertu da, merkatuak jandu. Horban, nun dago politika? Ez, gaude, momentu pospolitiko batean, eta pentsatzen dut gehienak ikasle, bueno, gehien
ez gehiengo gehiena, baina bueno, asko ikasleak zareten ez ulertuko duzula honek ze ondorio dituen zuen gero aldirako. Eta Boloñakotik honen zera iritsiko zaizue zoritxarrez, uste dut. Honek ez du esan nahi politika desagertu denik, edo eta ordezkaritza politikoa, ez da guanik, ez diat jarri gau azkenien, esango didak noiz, hola, mezu batzuk egin bosta hamar falta dira. Hola, honek ez du esan nahi politika desagertu denik, edo eta ordezkaritza politikoa ez da guanik. Baizik, eta gizai arduna eta ordezkaritza postdemokratiko eta postpolitikoa dela. Hots, pues politika polarizazio azkor batean oinarritzen da, eta polarizazio hori ez du bakarrik adierazten eta representatzen, baizik eta egituratu eta muntatu egiten du pospolitikatik. Hemendik aurrera, eztabaidak badaude ere, esango dut, hipotesi frogatu ez bezala, baina oraingoz hipotesi egiazkorren eta onargarrien bezala, politika postdemokratikoak eta politika postpolitikoak hartu duen itxura populismoa dela. Ez populismo klasikoa, zein oraindik nazio estatu barnean krisi momentuak sortzen zirenean eratzen baitzen, Alemanian 50ko hamarkadan edo Argentinan 50ekoan, baizik eta logika orokor bezala, logika global orokor bezala, kanpotik globalizazioak eragina ez nazio estatuaren barnetik, baizik eta kanpotik. Honen krisi egituralak provokatua. Populismo berri edo global honen ezaguarri garrantzitsuena zera da. Nazio estatuka eratzen bada ere, elite global baten eta ekonomia global baten ondorio dela. Populismo honek prekarizatuz doazen beheko klase sozial guztiak, egitura bakar batez ornitzen ditu, heterogeneitatea. Horregatik, klase antagonista bakar bat hipotetizatzea, aldaketaren eraldatzaile bezala, klase proletariarekin marxismoak egin zuen bezala, egun ez du zentzu historikorik. Eta da, haizu zen, jendea, gero eta gehiago pobretu eta prekarizatu dena den are heterogeneoago bihurtzen direla. Eta gian hori frogatzeko denbora asko beharko nuke, baina haizu zen horrek ez du klase identitate bat sortzen. Gero honean prekariatuak ez dauka klase sozialaren identitate sozialik. Eta beraz, hau oso eredu perbertsoa. Eta hain zuzen, batetik jendea prekarizatu egiten du, eta gero are gehiago heterogeneizatzen ditu. Eta, beraz, ezin dugu termino marxista tradizionaletan pentsatu, eta esan, bale, klase irautzailea, klase prekarioa da. Ez dago hori. Eta hori, hor sartzen da populismoa, eta populismoak logika honi erantzuten dio. Bale. Hogei minutu. Bale. Hama bidro baita. Bale, ordan, Latinoamerikan eta Grezian, bai, Latinoamerikan eta Grezian, ezkerreko indarrek populismo hau era nazionalista batean ulertu dute, Gramsciren gandik abiatuta eta subalternitatearen eta demokrazia erradikalaren, la clau eta move, proposamenei jarraikiz. Egun azkenik, populismo honek Espainian indar hartu du, ez bakarrik Podemos alderdian, baizik eta alderdi guztietan, Podemosek logika politiko Espainiarra eraldatu baitu. Populizatu edo populestatu egin du politika espainiarra. Hala baina populismoa ulertzeko era hau nazionalista da, latinoamerikanoa kaso uspizka bat komplejoa da, eta esango nuke, onartuko nuke egin globala dela, baina nik itxura nazionalista guai ikusten diot. Tondan, hala baina populismoa ulertzeko era hau nazionalista da, nazionalista klasikoa, eta lehen azaldu dudan bezala, populismo nazionalista honen utxegite handiena, globalizazioa kontudan ez hartzea izan da. Hots, Bolivia edo Venezuelan, krisi globalaren erdian, ekonomia estraktibistak eskaini duen aukera ekonomikoa zela, eta nazio estatuaren barrenetik ekonomia ere kudeatu nahiz. Krisi ekonomiko globalaren momenturi txarrena amaitu ala, 2012 urtean gutxigora bera, estraktibismoak albidetutako momentu ekonomikoa aitu da Latinoamerikaren zat. Elite nazionalek eragindako krisi eta estatu kolpeak direla medio, Brasilien azkena, aukera populista nazionalak ere galdu du bere eragin politikoa, logika politiko populistak zera, irauten badu ere. Grezian ere antzeratzu, koalizio bidez, Sirizak 10 urtean eraikitako populismo nazionala, 2013 urtean, boterera ego bazen ere, urrengo urterako jada talka egin zuen Alemania eta Troikarekin. Hasieratik bere populismoa, laklauri jarraikiz, era nazionalista batean eratu zuelako. Eta Sirizan kasuan badakizue, Sirizako zera kuadro asko, haizu zen laklaurekin ikasiz zutela Inglaterran.
Beraz ez da, esatea, ez dakit Laclau ezautzen duzuen, Laclau da populismoaren teorizatzaile garrantzitsuen, ez da? Eta hain zuzen, tipo, Ingletarran zegoen, eta horren Sirizako kargu asko, joan ziren tiporekin ikastera, Inglaterrara, bain zuzen populismoak nola funtzionatzen zuen ikasteko. Ez da beraz, ez nabil esaten populismo, agresia, ez ez, historikoki hau frogatu daiteke horrela dela. Ez da, gogoratu, Laclau da populismoaren teorizatzailerik garrantzitsuena, nahiz eta nazionalki teorizatzen duen eta ez globalki. Ez da? Hala egun, ezker Europarrak, Podemos barne, Sirizaren sindromea du eta ez daki sindrome honi erantzuten trauma bat baita. Ez da? Grezian 2015 urteko errefendumen gaitzetsi zuen lege Europarra, baina hala ere, herriaren bermea izan da ere, gaitzespen horretarako errefendumena zaukan, Sirizak Alemaniaren eta Troikaren legea azkenean onartu behar izan zuen 2015 udan. Harrez gero, mozketa ekonomikoak eta privatizazioek markatu dute Greziaren bizitza ekonomikoa eta politikoa. Egun Grezian autorrukia, Alemaniarekiko fobia, azarren norantza gabea, edo eskuineko arrazismoa etorkinaren aurka, suizidioa eta depresioa edatuz doaz. Eta are, Grezia bera ere, bere naziotasunean itxuratuz doaz. Ez da, orduan, Grezia beste zerbait bihurtzen ari da. Greziak Europar Batasunaren 2015 estatu kolpea, Greziak Europar Batasunaren 2015 estatu kolpea gorrotu badu ere, eta uste dut gertatu zena estatu kolpea badela, ezta? Onartu behar izan du eta rez gero privatizazioek eragin dituzten lapurketa alemaniarrak, gobernu greziarrak kudeatu behar izan ditu, oraindik ere subiroetasuna baduen itxurak eginez, lege Europarra erreprimitu nahiz, baina infrentzuan onartuz, ezta? Eta ez dakitago badak izuen, baina hau ja, krisi dramatikoa eta gero etzan hainbeste publizitatu, baina gara honean, osea, troikak ere zera. Ez harri zizkien baldezen artean zen, gauz asko privatizatzea, eta privatizazioan, ba, prezio erdian edo prezio hamarrenean saltzea. Hora, nork erosi zuen Greziako, geratzen ziren ondasun publiko bakarrak. Banka Europarrak eta bat ez ez banka Alemaniarrak. Hora, lehenengo juteaiz, estatu kolpea jagotzen daek, inposatzen duk ere terminoak, privatizazioa, dana prezioz egiten da, eta gero ikori erosi egiten dek. Hori da Greziako, osea, Alemaniako logika berria. Eta, karo, problema zan, Sirizak hau etzuela ondo ulertu hasieratikan, eta baro fakiz oso azkarra baldin badere, honretan ailegatu ziren momentuan, erabat, beraik izan zirela nengoak argitu zirenak logika berri honekin, ez da. Hala baina, Siriza Podemosen populismo ulerkera, nazionalista honek, ez bezala, beste joera politiko batek populismoa bere dimentsio globalean ondo ulertu du eta ondorioz globalki artikulatu du. Erantzun hau, era global batean eratu duen einean populismoaren kontraesanak hobeto artikulatu ditu. Hots, Ameriketako eta Europako eskuineko populismo autoritario eta ia fasistari buruz ari naiz. Eskuineko populismo honek lau ezaugarri ditu. Neonazionalismoa, adierazle nagusiaren edo inglesez master signifier ditzen zena, ulertze fantastikoa, lasa esplikatuko, politikaren iru, politikaren privatizazio afektiboa edo postpolitika afektiboa, eta lau ezegonkortasun hegemonikoa. Ikus dezagon ezaugarri bakoitza berezek. Hora, neonazionalismoa. Markatu. Ha, bueno, aspaldi zegoen hori, ez da. Orduan, lehenengo ulertu behar duguna da, ointen segitzen dugu hemen, nazionalizazara, etzera nazionalista, nibai, zuez, blablabla, hori bukatu da. Gero horrean, nazionalismoa ez da operatiboa. Gero horrean, operatiboa dena, eta oso eraginkorra neonazionalismoa da. Ez da, zein da diferentzia nagusia, neonazionalismoa kanpoko bestearekiko eratzen dela. Ez da, eta bere buru organizatzen duela. Horregatik da globala. Ba, nazionalismo klasikoa, gu orain dela 200.000 urte, santima minen, eta gero txistua, eta bar, ez da? Horren hori, barneko, eta bueno, Nafarroko erregea, Nafarro, zera, errege euskaldu bazen, bazen, etzen, bla, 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 lingua nabarronun, horren beti da gu identitatea, eta sujetu bakar baten bere burua imaginatu. Anderson berak ere, hau, zera, nazionalismoaren teoriko, azken teoriko hori garrantzitsu honetako bat da, zera, horrek esaten du, nazioa dela, nola zen, community imagined as, komunitate bat bere burua imaginatzen duena soberano eta mugatu bezala.
Eta beraz, nazionalismo tradizionalaren maniobra da norbere burua imaginatzea subirano eta mugatu ezela. Ez da? Imperioak ez dira mugatu, imperioak txitsi guztia barneratzen dute. Nazioak ez, nazioak esan da, ez ni, ni naiz, ni nere identitatea dauka, ni, toran ba, ni. Ez da? Orduan, hori gaur egunean aldatu egin da, eta gaur egunean, ba, terrorista datoz, ez da? Terrorista kasu enten globalak, ez gure historia. Ez da? Etorkinak datoz. Orduan, horrek eratzen du neonazionalismo berri hau, ezta? Eta neonazionalismo berri honek beraz bestearekiko logikan eratzen du bere burua. Eta hori da diferentzia hondiena. Beraz, nire kaso gine bada ez dute, ahaztu, ez da bada, norbait esaten bada, azten bada esaten, nazioa, psst, done, been there, done that. Ez da, gaur honean neonazionalismoaz mintzatu berga. Eta neonazionalismoak sekula baino indar gehiago dauka. Ez da? Orduan, populismoa, atal bat neonazionalismoa da. Bigarrena. Adierazle nagusia. Eta hau pixka bat, arraro egingo zaizue. Eta, bueno, honek, zer aukena ematen dut, gero esateko, ba, irakurri beharko duzue, bertxio luzea, ondo esplikatua, bla, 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 bla. Baina, hasi gaitezen, yoga pants, ekin, ez da? Zer da, begiratu dut gela honetan, eta kuriosoki gela honetan, etzaudete danok modara. Ez da? Zer bak izue garonean moda, modan prakastuak daudela. Ez da? Ez dakit ados zaudeten edo ez, baina guztetan praka estuak, eta gu zarrok, gu paso de praka estuak, ni kargo praka zabala dauzka, baina berroi urtetik, berroi eta bostetik berakoak, danak praka erabili zaitzaketz, exhibit A bezala, bale, ordan, erioko zuzute, jakineko zuzendari praka estua dauzka, ez da? Modan dago, ez ni bezala, ez da, ni tonto naiz, bale. Horda, galdera da modak nola funtzionatzen du, eta modak nola ulertzen duen, ulertzen badugu, gero ulertugu zera, populismoak erabiltzen duen beste tresna ideologiko garrantzitsu bat. Bentsatnik horrela planteatzen du. Horda, galdera da, nork erabakitzen du prakastuak erabili behar direla. Badiru di, noiz bait, modak guztia bezala, ba, nun baitetik etortzen dala, eta etortzen dan bezain pronto, ba, txitsi guztia apuntatzen da. Horda, interesgarria da guztiok aktiboki eta inork bultzatu gabe, alega gure nahiaraz edo gure naiz, gure dirua prestatzen dugula modan sartzeko. Eta ikusten duzun bezala, hau prozesu hau erabat irrazionala da. Eta badiru di, erabat razionala dela, eta zerratik erositio praka estuak, ni nahi nuelako. Ez, ik ez zuen nahi, alega ik erosituk bestek erositu ustelako. Hori oso logika arraroa da. Hori ondo teorizatzen badima da, erabili berden termino da, adirazle nagusia, master signifier. Hor da, rollo akademikoa berriera, baina modarena, prakarena oso ondo ulertzen da. Eta hor duan ikusten duzuen bezala, jendea bere individualitatean mobilizatzen du, eta aregeiago hor badago disfrute bat, erosi, jarri, eta pentsatu, bat ze ondo nagoen, ze modakoan egin zen, eta niko aina praka motzekin oso itxura hobea daukat, eta bat, komunitate bateko parte naiz, ez da nagoen de in-crowd, ez da ez nago gabelunda bezala praka kargo ekin, eta bat, bale. Hor duan, logika hori, konturatzen bazete, irrazionala da. Eta irrazionaltasun honen indarrik handiena da, danok nahita, inork bultzatu gabe, gure iniziatiba propioz parte hartu nahi dugula, eta desiratzen dugula parte hartzea, ez da? Orduan, yoga prakena aztertzeko, egin daiteke azterketa luze bat, ikusi daiteke nondik sortzen den moda hozeinek inposatu duen, eta bar. Baina horretarako ez daukago azterik. Orduan, pasatuko nahiz beste adierazle nagusi bat aztertzera da Donald Trump. Ez dakit segitu duzuen, ez dakit, 10 minutu zen bat zeuzkeat? Bost, bale. Hortan, honek mokatuko dut, eta gero esango izkizu dut esan beharrekoak. Hortan, Donald Trump, dakizun bezala, alderdi errepublikarrak nahi ez zuen kandidatu bat zen. Baina, ez zu inporta arrazionalki zer esaten zuen, eta aregeiago, inporta zuena zantz nolako astakeriak, nolako tontakeriak esaten zituen, eta egin zuzen tontakeria hauek gero eta gehiago esan bezala, modan jarri zen. Eta egin zuzen da, alderdi errepublikarreko kandidatuen historian, kandidaturik modazkoena, kandidaturik popularrena, kandidaturik botatuena. 1975 arte iritsi da, oro har, zera, 1975 barkatu.
Donald Trumpen onartzea edo boto ematea alderdi republikarrean, ez da? Orduan, zergatik bihurtu da Donald Trump adierazle nagusia? Ikusten duzun bezala, lehenengo garbi geratzen dena eta jogako prakekin komunean duena da, modan jarri dalaz, era irrazional batean. Ze Donald Trump ez da bihurtu kandidatu, hain zuzen gauzak ondo esan dituelako. Gauza piziak, politically correct, esan dituelako. Hain zuzen, aldatrebez da, modan jarri da guzti horren kontra bere burua posizionatu duelako. Tordoan, jendeak zergatik eman dio boto Trumpi, jendeak zergatik botatu du Brexiten alde, gauza bera da, Brexitere beste adierazle nagusi bada. Zta, orduan, honek ez du inungo logika arrazionalik. Hain zuzen, adierazle nagusiaren logika bati erantzuten dio, eta zuek urrengo ja praka moa estuak erosten baitu zuen, nintaz gogoratuko zate, prometatzen dizuen. Eta hor, oso momentu antiklimatiko bat ikuiko duzue, ja Donald Trumpekin nago, ez, bueno ez, hain zuzen populismoan sartu zaret, ez da. Orduan, emango dizuet, zera, analizi, bueno, ez, bost minutu balda euskaten ez, zergatik bihurtu da, zera, ez Donald Trump populismoaren adierazle nagusia. Eta hain zuzen, Amerikaren gehiengoak esan nahi duen, baina esan ezin duen, esan duelako. Eta hain zuzen, ezkara bakarrak, Amerika dakizu bezala estatu batuak ere globalizatzen sartu denean, bere hegemonia galdu du, eta beraz, hegemonia galtze horrekin sartu da prozesu populista batean, eta hor da, prozesu populista horretan, zera, ez da dinamika irrazional bat sortu da. Eta lehenago boterea, hegemonia eta globalizazioaren zentroan zegoen talde nagusia, eta da talde nagusi zuria, ez da? Jende zuria esan nahi dute, jende arrazialki zuria, ez jende zurista, ez da? Orduan, honek galdu du, eta orduan, jende honek hain zuzen populismoan sartu denez, eta heterogeneoa denez, bere heterogenitatea formulatzeko sistema irrazional bat erabili du. Eta da, aserrearen eta gorrotoaren logika. Toran, gorrotoaren eta aserrearen logika irrazional hori nork lortu du modan jartzea Donald Trumpek. Eta hain zuzen, bota eman diote ez naiz eta gauza okerrak esan eta gauza irrazionalak esan, ez bota eman diote gauza irrazionalak esan dituelako hain zuzen. Eta? Tauran, Brexiten ere, analize bat egin diteke edo, peperen gehien, bueno, ez da gehiengo zera soziologikoa, baina bai botu gehiengo bat edo bentsat botu emailen partzenta bat. Logika hauek irrazionala da. Eta hain zuzen, ulertu behar dugu logika bat irrazionala izan da ere, logika irrazional bat badutela, ez da? A ber, azkar, zera. Irugarren, populismoaren irugarren berezitasuna da politikaren privatizazio afektiboa. Ze letxe zote da hori, bale. Zenba minutu dauzkatz? Bale, oso gutxi, emango izu eta adibide bat eta adibide honekin ulertuko dezu. Eta da, politika privatizatu eginda. Eta privatizatu eginden neurrian, hain zuzen, aukera pribatu bat bihurtu da, eta beraz, emozioen bidez artikulatzera pasatu da politika. Eta honek dauka ondorio bat, eta da, politikai ez dugula politikoki ulertzen baizik, eta pertsonalki ulertzen dugula. Eduardo Podakak honi buruz ateratzen berrian artikulu bat, eta liburu bat edo badauka neurri batean horrea joaten dena, beraz, honekiko interesa baduzue horre sartu, eta Ameriketan bi edo hiru teorizatzailea daude, baina emango dizuet zera bat ez, adibide bat, ez dakit hemen gertatzen ari dena, danok sufritzen dugun, ez da? Eta berri, bueno, nahi duzue ikaslei buruzko beste adibide bat, edo nahi duzue adibide ez ikasle bat? A ber, botatu. Beak, bueno, minutu, ez da? Ikaslearena, eta da berri, hezkuntza zer da, eskubide bat? Izan beharko luke, ez da? Nio estantu batuetan ezkuntza zer da? Inbertsio bat. Tordoan, zer gertatzen da? Eskubide politiko bat bihurtu dela aukera pertsonal bat. Tordoan, dauzkazu, oso posizio txar batean zaude, zeta dirua asko inbertitu behar da ezkuntza Amerikarrean, eta gaiago, gauzek gaizki ateratzen badira, zure errua da.
Eta ez bakarrikan zuk pentsatzen duzulako zure errua dela, baizik eta badagolakoiako konsensus hegemonikoat zure errua dela eta zuk hankan sartu duzula zure erabaki konsumistetan, bat dirua inbertitzerako momentuan zure hezkuntzan. Eta orduan, honen erantzun politikoa zein da, hezkuntza eskubide bada, ez, errebindikazio hori estatu batuetan desagertu egin da neurri handi batean. Eta ja, ez du operatzen. Eta ja, Amerikar gehienak pentsatzen dute hezkuntza hain zuzen aukera inbertsio pertsonal bat dela. Eta beraz era, a winner o a loser. Eta zure aitak edo amak dirua daukan edo ez, ez du importa. Hori ez da ekuazioaren parte, ez da? Zer beti eskatu dezakezu prestamoa, eta prestamoa eskatzen ez badezu, ba, otontoa zera edo, oso azkarra zera, eta bar, beti personalizatzen da. Eta moralizatu egiten da politika, ez da? Beste adibidea da erretiroarena, ez dakit hemen nola zabiltzaten, baina erretiroa zuena seguridad sozialetik pasatzen da, edo ja inbertsioak eta badukazute portfolio bat. Vale, nere erretiroa Wall Streeten dago. Ez nik ez da, bueno, badaukat seguridad soziala pagatzen dien zerbait, baina horretara apuntatzen manaiz mileurista, izango naiz nerbitza guztirako, ez da? Da, bueno, igual, gaur, ja, mileurista izatea ere lujo bat da, ez da? Baina nire, zera, nire erretiro guztia pribatua da. Eta badakizue, inbertsio horren arduraduna nor den? Ni? Nik erabaki behar dut, diru hori Wall Streeten nun jarri. Nik zer letxez dakit Wall Streeten nire erretiroa nun jarri. Baina hori da Amerikarren, zera, honetako bertsio agian edulkoratu edo hibrido bat tokatuko zaizue. Ia seguru nago, behintzat entzun dut, ez da? Toran ikusten duzue politika pertsonalizatu egiten dela, eta gero pertsonalizazioaren ondorioz bihurtzen dela morala eta afektiboa. Toran politika hor dago, gaur egun. Badago laugarrena, zera bat, dimentsio bat, nik sartu nahi nuena, eta deitzen da, barkatu, eta horrekin bukatzen dut, ez da? Nioin Manuel bezala nabil, horri alde bat galdu dut. Bai, ez egon gortasun hegemonikoa, baina hori ez dut esplikatuko. Antza, oin artean Frantzian, bakizuen momentu enten Frantzian kalean, langileak dabiltzela borrokan. Esan didaten erabera, Holandek azkenen irabaziko omendu, ez da? Eta horren, Frantzian horrendik esperantza bat zegoen, eta da, ba, Frantziatik bintzat, eliteak ezin duela iposatu erabat hegemonia bat. Eta horren, Frantzia izan zitekela eredu bat, ez da? Antza hori ere bukatu omen da. Eta beraz, Frantzia zen gure azken esperantza, eta beraz, proletarioaren edo langilerearen, espero dezadan, ni okerre otea. Baina, galdetu dudanen erabera, eta ni Facebooken da, beti segitzen dut, ba, aber gertatzen den ikusteko. Baina, badiru diazetz. Toran, haue dira, nik ikuste ditudan populismoaren, politikaren, abia puntuaren, lau puntuak. Toran, oainen da torren, estatu euskalduna, hemendik abiatuta pentsatu behar dugu. Horien nola egiten da, nola jaten da, nire artikulu irakurri beharko duzu ez, eta ja ez daukataztik gehiago. Ulertu da? Asier? Ulertu da? Bale, hori hizkuntza teknikoa da. Osa, que... Bai. Bueno, ba, galderan bat edo inork, badu? Berak praka estua dauzkanik ez. Baina, jakin dezazun, datorren urteko moda praka zabala diala. Beraz, konturatu gabe populismoan sartuko zara. Mila esker, ez zitu botako bazakarretara. Nire ja, ia praka estutara sartzekotan banegon, ez nahi zantua. Alea, ja, nik ere sufritu detentzioa, ez da? Ez jontzu bere etorriko da. Bale, oso du. Ni bihurtuko naiz adirazle nagusia. Hau ere kultura da, nik handia hemen baino denbora gehiago man berdet, beraz, da, iselik egotea beri rude eta unpolite da, beraz, galdera bat egin berdu zuen nahi eta ez momentua salbatzeko, beraz, edukazioz baldin bada ere, galdera bat egin behar duzue, ez da? Ez da, jungo naiz Ameriketa esango, oh, those bats, they were very rude, they do not deserve independence.
Ez dut euki astirik lixerik eta egiteko oraindik esandako guztiarekin, baina nola nahi den badirudi, esate baterako atzo mai inguruan, adibide bezala, aipatu atzo mai inguruan adibide bezala, ez? Ba, unaik esan zuena, ni independentista naiz, tabar, edo gaizkak ematen zituen ejemplo zehatzaiek, edo Zelai Nikolasek demokraziarako aipatu zituen bideak, eta bar, egingarriak ziruditen atzo. Baina ireak entzun eta gero, ezintasun bat ezartzen zaio, zein nahi eginkizuni, ez dakite, esplikatzen nahi zen. Konturatzen ez lehenengo impresio hori izan daitekela. Orduan, nire simpatia daukazu, afektibo, privatu, pertsonala. Ulertzen dut. Baina, lehenago zera, planteatu dudan bezala, hori gertatzen ari da Euskal Herrian, alegia, ez da arazoa, hau datorrela eta ez dakikula nola horregin. Aipatu dut, Podemosen paradoxa. Paradoxa erabat irrazionala, eta beraiek ere ez dakitena kudeatzen. Zain zuzen, beraiek politika arrazional, nazional, populista batetik abiatu dira. Eta da, la patria, la patria, la patria. Buelta eman azte bukera eta botok nun aterazen ezkigu. En los antipatrioteros. Eta guain zingo dugu. Tu patria o no tu patria, ez da? Orduan, arazoia hemen dago. Eta beste alderdia da, ba, hori bilduk, bentsat besteak zera, nazio foraletik, mugitzen ez diren bitartean, bildu da dagoen beste alderdi politiko arrazional bat. Ez da, Arnaldo Otegi konturatu bat zeharate, beste adibidat emateko, ze hizkuntza erabiltzen du hizkuntza politiko bat? Independentzia lan! Entzun egin nahi dut, your pain is my pain, I feel your pain, jende ona, borondatea, estatuaren definizio ere oso queer atera zaiota da, estatu duin bat behar dugu. Ze hostia da, duina, tio, ez da politika, brometan harina ez, eh? Duina bera ere kontrolatzen mazera diskurso afektibo batean oinarritutako terminologia bada. Beraz, Arnaldo izan da, nik uste dut honetan, diskurso berri honetan, hain zuzen, populista honetan, markatu, nik ez dakit nola ikasio nahu kartzela, baina oso hundu ikasio du. Beraz, ja badago hemen, ez da, adibidez bari, Podemosen, emaitza irrazional horietan, Arnaldo Beraren zera izkuntzan, eta dena den, zera, bilduk eukidun arazoan, eta da, botok piloa galdo dituela, eta garbi dago horren atzean dagoen arrazoia eta mezua, ez da, eta hor da, bilduk jakin behar du horri erantzuten, eta erantzuten ez badu, segitezak esaten guk arrazoia daukago, baina arrazoianekin ik ez duk eukiko gehiengoa, ez duk demokrazia gire alde eukiko, ez da. Beraz, gertatzen ari duk. Eta ez dut uste arazoa denik, jo, hain txipaldatu behar dugu eta gauza huetara moldatu behar gara. Ez ez, ja honetan gaude. Ez daukaguna da, bokabulario bat, hizkuntza, konstientea, honi buruz hitz egiteko. Baina egiten ari gara, dagoeneko hau. Ez da? Ez da gintz. Eta espero duzegon horrela, hau, osea, abia puntu guztiak, errealagoak eta errezagoak ematea, ez da? Nik ez da ditu ondo ulertu dudan, baina esan nahi ez du honekin nola baite indar nagusia merkatua eta konsumismo sistema badala? Ez, merkatuak eta konsumismoak hau irrazionala bihurtzen duela, politika irrazionala bihurtzen duela. Alegia, gaur egunean merkatuak arrazionalitate forma guztiak dauzka koaptatuta. Eta izu zen politika koaptazio horretatik geratzen dena da, eta da irrazionaltasuna. Alegia, oain adibidez, bilduren beste ledu bat ematekatekan, ez da, bildokorain eukiko duen arazoetako bat izango da, dirua. Zergatik, mendik aurrera kampainak egiten hasi beharko delako, eta, duzkudatzen mazatek, gero konsultin batzuk alkilatu beharko dituzte, eta telebistan iragarkiak ordaindu, eta rolle guztia. Hori da merkatua, eta hori da politika arrazionala, alderdiek egiten dutena. Ordan, hor ez dago politika. Politika beste aldean dago. Beste alde irrazional horretan. Ez da? Gaur egunean, merkatuak hain zuzen eredu, giza eredu gehienak arrazionalizatu dituelako, edo gizartea eta estatua, hain zuzen politika beste horretan dago, bere irrazionaltasunean. Eta hortik abiatu behar gara egiazki politika egitera. Ez da?
Horrela esan da, ba, hori nola jaten da, ezta? Bueno, Amerikanoa naizenez propaganda hengo dizuet, ezta? Azken hau 10 orrialdeak edo pixka bat abaztertzen dut, eta ikuspuntu feminista batetik ere bai, zer eta logika honen atzien histeria dago. Eta ja, esango dizute, jo, bota dizkigun rollo guztiak sartutak egoain, histeria sartu behar duen tartela, bai, ezaken lasai. Ezta, eta hain zuzen, feminismoak jakin izan du histeriaren diskursoa politizatzen. Toran, fenomeno populismoa histerikoa da azken momentuan, bere logika politikoan, ez logika pertsonalean, politikoan. Alegia badago, histeriaren ulerpen politiko bat, ezta. Toran, nik proposatzen dudan gauzetako bat da, orain arte beti pentsatu du politika alderdien bidez kanalizatu behar dela, eta alderdiek kudeatzen dutela gure demosa eta gure demokrazia eta gure politika. Ez, inondik ere ez. Gero ginean, gizarte mugimenduak egunerokotasun horretan sortzen diren momentu irrazional guzti horiek eta horien inguruan sortzen diren eta aurrez nun gertatuko diren ez dakigun mugimendu horiei lagundu eta mugimendu horiek kudeatu behar dituzte alderdiek. Baina alderdiek ja ez dute ekimen politikoa. Ekimen politikoa galdu dute, arrazionalizatu eta merkatuaren legeen arabera ekitzeari onartu duten momentutina. Ordan, ustut alderdiek oraindik ere badutela oso paper garrantzitsu bat, baina inundik ere ez ja nolabait esateko fundazionala edo jendearen zera gogo demokratikoa ordezkatu esan dut zentzu representar, ezta? Ordezkatu ezakena, baizik alrebez sortzen ari den politika irrazional eta ez merkatuaren kontrako politika honen kudeatze baten eta hoien sortzen diren fenomeno guzti hoien koordinazioan lagundu dezake alderdi batek. Eta eredua berriro Podemos da. Eta da Podemos ekain zuzen 15M-etik lortu zituen energiak kudeatzen jakin izan zuen arte goruntz egin zuen. Eta hain zuzen partidu politiko arrazional, merkatuaren arabera, ondo pentsatutako partidu edo alderdi politikoa bihurtu zen momentuan, berantz egin zuen. Eta hori guztu ondo ulertzen dela, nahiz eta nire planteamento de politika irrazionaltasunean dago. What? Baina ulertzen da Podemosena, ez da? Eta bilduk ere adibidez, edo PNV-ak ere, arazo hori daukate. Eta da, zera, PNV-ak adibidez, eukidun abantaila da, hau ulertu duela aspaldi. Toleran PNV-ak dauka oso makinaria ondo engresatu bat, baina hain zuzen, batzokietatik pasatzen dena, jatetik pasatzen dena, jaiak eta ez dakizzer, da bakizzer. Eta hain zuzen, hori dana irrazionala da. Eta gero ez daukat azterik, baina beste gauza bat ikutsuk ezuna da, etnizitatea hain gaizki tratatua izan dena, eta ezin gaitzik euskaldunak izan, da rollo guzti horiek, ez, euskaldunak izan behar dugu, erabat, etnikoak. Gertatzen dena gaur egun Euskal Herrian, etnizitate asko daudela. Baina atzo, aipatu zen eredua, Naparroan tuterara junta euskeraz. Naparroan, el rei de Navarra, eta hortik igual lingua Navarroan, eta orduan, Naparroan tuteran izan bergia royalistak, gaina, baina lotxarik gabe. Orduan, bueno, pixka dugu nahiz beste leku batera, baina esan nahi dut, hor dagoela politika, irrazionaltasun horretan, zenba daude hemen royalistak benetan sinisten dutenak errege bat behar dugula. Ez, baina tutenen, Naparroko erregea, eta gaina disfrutau, ez da jose ondo, zer errege honak, neuzkan edo, ez gen euskan, da bla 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 bla, ez da, hor dago politika. Beste adibide bat atzoko aipatze bat ikan, ez da. Hombre, beste galdera bat. Galdera bat. Bueno, kontestu horretan, nola ikusten duzu orduan Euskal Estatuaren sorkuntza edo, erren jo, segurezki, sorkuntza horretan ze maiaraino daukatela TTIP delako zea horretan inguruko ze dinamikak. Izango lukete horiek zer ikusiak sorkuntza horretan? Bai, alegia. Hor bi momentu daude, eta da balta da, egun erokatazun irrazional honetatik sortzen denez politika, alderdiek hori nolabai kudeatu edo lagundu edo koordinatu egin behar duela, alegia, deskonektatuta dauden borrokak konektatzeko. Hor sartzen da TTIP, eta da, jendeak ez du ikusten TTIP-aren eragin zuzena, baina hori emozionalki eta esplikatzen bada, eta diskurtso bezala sartzen baldin bada Euskal Herrian, momentuan ulertzen da.
Ezta, orduan, asunto da, diskurso hori desplegatzea, jendeak erreakzio bat eukide zen. Ba, ez dakit, hain bertan, etzait bururatzen zer, bai, baina ez te jode zagun... Bueno, esan behar dena da, zera, estatus, Euskal Estatuaren etxairik handiena, ez dela Estatu Espainola, baizik TTIP-a dela. Alega, gure sobiretasuna azkenean ukatuko digun benetazko etxai amorratua, ez dela Estatu Espainiara. Hor, danok, sufrituko dugu igualtzu, ez da? Hor da, adibidez, erretorika populista honen barruan, adibidez, proposatu daiteken kanpaina bat izango litzaiteke, Estatu Espainiol, Euskal Estatu soberanoa nahi badugu egiazko etxaia, TTIP da. O, TIPP hori da. Bai. Ez dakit erantzuten duen neurri batean. Bai, ez, ez. Bueno, nire galderatzen, TTIP izanik zea akordio komerziala. Bai. Eta hoi... Zina, adibidez, EAJek edo PNVek ja onartu duen. Eta da, nik hasieran esplikatu den privatizazioaren eta neoliberalizazioaren beste ondori bat. Eta da, danodak egut TTIP-ek erabat izorratuko haituela, baina PNV-aren eskizofrenia horretan edo jokera psikotiko horretan alderdi batek eskatzen dio TTIP-aren odalde egotea, eta gero hori ezingo du esplikatu horrek nola laguntzen digun Euskal Herria ondo kudeatzen. Orduan, hor dago PNV-aren kontra esan adibidez. Azkena ez da? Ba, bueno, populismo irrazionala diagnostikatzen duzu, baina, bueno, apologiara egiten duzula dirudi. Ez dut apologia egin, nik zen dut hori dela irten bidea. Hori da, irten bidea hori dela. Defentsa egin dut, ez apologia. Aukerean maten badira zu, nik hau ez dut nahi. Baina, bai, hori nioen, pixkate. Hori da daukaguna. Bai, hori planteatu nahi nuen, bueno, modernitatearen marka izan da arrazoimena. Bai. Mezortzigarren mendetik eta... Eta goiak esan zuen, ez da arrazoimenak, muztroak sortzen dituela, ez da. Bere lokamutxak, ose, arrazoia eta arrazoaren lokamutxak. Eta goi garren mendean, ba, bueno, ba, evidenteak izan dira, ez da. Bai. Baina, bueno, esan edut, ba, bueno, bai. Eta populismo irrazional honek ze muztroak, ze muztro onberagoak sortitzak edo? Ez, muztroak sortzen ari da. Hain zuzen, eskuinek daukalako populismoaren logikaren monopolia momentu honetan. Eta, begiratu, Mediterranea ora, zenbat persona hil dira azken, zenbat, azken urtean, zenbat etorkin ito dira Mediterraneoan. Baina, populismoak zeskatzen du. Eta, bueno, hori hemen dago, nahi bat zut irakurri, Merkelek, badakitzen Merkel, zera, Alemania pobrekoa zen, ozera, hazi egin zen Alemania sozialistan, ez da? Eta badakizu Alemaniak daukaten historia judua, orduan, lehenengo momentuan ez dakik goratzen zeareten, baina Merkelek ateak irikizizkien etorkinei. Eta hemen esplikatzen du pixka bat, hor badago alderdi politiko bat zeran, Alemanian, dislexikoa nahez, baina ez dakit zer For Deutschland, ose AFD uste daukala itzena, AFD. Alternatiba For Deutschland, bale, hori. Eta honek hain zuzen, minoria bat izan da, diskurso mailan ainondo, erabili zuen erretorika populista, non Merkelek berak ere azkenean bere hitzak jan behar izan zituen, eta esan, bueno, bale, etorkinak ez ditugu nahi Europan, Turkiara. Ez da? Eta hor populismo eskuindarrak eukidu kriston eragina. Eta, bueno, ikusi dezazuen ere, hemen ezkabiltza dela diskizizio etereo eta gero kalera joten ganean guk esaten dugunak ez daukala zerak eraginek. Hain zuzen, movimentu horren atzean filosofoa dago. Ez berak zuzenean eragin duelako hau, betzik eta filosofo horren gandik edan dutelako, badakit hemen Sloterdijk zalen batzuk egongo direla, baina Sloterdijken filosofian oinarrituta AFD-ak lortu du filosofia berri bat. Personalista eta afektiboa timon zati pasatzen da, itz grego bat esateko baserria eta arrotasun maskulinoa eta bar alemanek galdu indotela, timosa galdu dutela. Galea, kastratu indituztela. Torra, izuzen, hain badago diskurso berri bat, timosaren inguruan, alemanek berriro arrosentitu daitezen bere historiaz eta bere nazioaz eta bere holokaustoaz. Ia tabu hori apurtzeko momentuan daude. Alea, holokausto, it's okay. Eta hori gertatu da, hain zuzen, eskuinak ulertu duelako populismoren erretorika, eta Merkelek baina hobeto erabili duelako.
Ordaina monstruak, etorkinak eta holokaustoa agian etzegola engaizki, eta bueno, berriro ere beste 10 milioi akatzen baitugu, ba, ups, ez da, gertatzen dira gauzak. Beraz, osea, munduko monstru txarrenak populismoak sortu ditzazke, geuk berreskuratzen ez badugu populismoaren erretorika. Eta berriro, Otegi, adibidez, oso ondo dabil. Urkullu konektan ez daukan jungo saltxarik. Eta berriro, ez dut esaten baten alde edo kontra nago, ez analisi objektibo akademiko batean, Urkulluri falta zaio besteak daukan zera saltxa afektibo hori. Karo, Urkulluk aparatua dauka, Otegik ez. Ez da? Baina ikusteko, hau ez dela hain alienigena eta hain beste mundu batetik gaur goizean erori zaizuen asuntoa. Eta, bueno, eta bestea zein ez esaten daia juntzait, ADD daukatelako, ez Sloterdijken filosofian oinarritu eta ez bera baizik, bere ikasle batek, zera, orduan, guk idatzten degunak, kriston eragina eukidezake, alegia, milioi bat etorkin, Alemaniatik kanpora bota daitezke. Beraz, oso lan serioan ari gara. Eta oso seriozki hartu behar dugu. Ondo pasatuta, eh? Uztu, ikusi duzu apiska katxondioa ere montatu egitekela goza bekin, ez da? Eta idatzi dut artikulak gozamenen politikoari buruz da, eta larrunen irekorri nahi badezu, eh? Baina hau da gure politika, eta oso politika serioa. Eta gozatu egin behar dugu hain zuzen seriozki hartzeko. Bale, ja bez. Bale, ba, bai, hemen txutziko dugu? Egal, ja berandutzen nagia, ez, o? Bueno, azken galdera. Laburre? Prakei buruzko galderik ez dago? A ber, niri esaten dezuna oso kezkagarria irutzen zait. Zeren, azkenean irrazionalismoa eramaten gaitu fascismora. Ez gehori ikusita dago. Ez. Ez? Ez, irrazionalismoak etzaitu fascismoa eran behar nahi eta nahi ez. Oita merezian krisis eta gero, razionalismoa ekonomikoa eta promesa ekonomikoak bizitza hobe bat izateko eta ez dakiz zer, pikutara junziren eta orduan razionalismoa ateratzen da eta hori fascismoa da. Txon, momentu bat, a ber, historikoki zehaztu dezagun hori. Fascismoa eran baten zaituna eta holokaustora eran batizuna eta nahi badezu irakurri Giorgio Agamben. Hortan eran baten zaituena, arrazionaltasuna da, modernitatea da. Modernitatearen azken konsagrazioa eta modernitatearen azken konsekuentzia arrazionala holokaustoa da. Bentsat hori gaur egunean defendatzen den tesi nahiko onartua da. Beraz, kontu zalega, ez, bueno, beldurra da, ere beste, zera bat, bere beste reakzio, nik oso onargarritzat onartzen dudana, baina ez da inzimplea, hain zuzen horregatik nabil esaten ezkerrak berreskuratu berduela politika hau. Eta politika hau berreskuratzen ez badugu, orduan bai, orduan beste holokausto batera jungo gara. Baina historikoki historia atena nahi baduzu ez, holokaustora eramaten gaituena modernitatea da. Hain zuzen modernitatearen arrazoi teknologikoak eramaten gaitu fasismora eta holokaustora. Eta adibidez, Giorgio Agamena homosak irakurri nahi baden baduzu, nahiko, eta esan dut dut, ez da tesi bakarra, baina nahiko onartu dagoela da, modernitatearen kulminazioa holokaustoa dela. Modernitate arrazional ilustratuaren azken kapituloa holokaustoa dela, fascismoa dela. Bakizu Adornok eta esaten zutena, ez da? No more poetry, zeratik esaten zuten. Bakizu zen, holokaustoko fatxa guztiek, Wagner entzuten zutelako, eta Nietzsche irakurtzen zutelako, eta Goethe, eta bar, eta munduko gizonak, sofistikatu, arrazional, eta beraz, modernoenak, hain zuzen, fascistak ziren. Bueno, ez dago hau denbora hortaz hitz egiteko, baina, bueno. Baina, ez dugu iritsi behar, zera batera, baina, esan nahi dut, irrazionalitatea, ez da berez, beldurra izan behar digun gauza bat, nahiz eta badiru dien. Baina nahi dut esan razionaltasunaren diskursua bukatzen ari da, eta gainera afektiboki eta zure bizitzarako frustrantea bihurtzen da, eta hori da kombinazioa oso esplosiboa, eta gertatzen ari da na momentu honetan hori da. Bai, erabatagoz. Ez da goia satisfazioi personalik, zure dirutsuak ateratzeko, bizitzeko ez dakit, ja, bukatu dira historia, eta gainera esaten dizute, inoiz ez dira bultatuko, oza, sozialdemokrazia bukatu dala, palo iten tetieso, eta palo iten tetieso, eta mala ordu sartu fabrika batian, eta ez dakit. Hori funda, hain zuzen. Egoera txarrian bizitzea, ba. Tera marinera, a ber, nola kontatuko dago.
Gustatzen zaigu daukagun egoera? Ez. Baina erantzun behar dugu daukagun egoerari? Bai. Hori da nire desafioa. Tordan, berriro, eredu arrazionalista modernoari heltzen badiogu, eta Zizek eta badiogu, eta horiek horren defendatzaile dira. Eta nik hemen ere, berriro, hogeita hamar horri luze hauetan, kapitulo oso badaukat, non frogatzen dudan, Ziceken eta badioren proposamena bera ere populismoaren itxura hartu duela, eta beraz populistak bihurtu direla bere buruaren kontra, ezta? Orduan, bale, agian nire diagnosia oso totalitario izango da, baina hemen gabiltzan parametroak kontutan hartuta, eta bueno, Podemosek egin duen alkusita, uste dut, edo txipa jartzen dugu, edo orduan bai bukatuko dugula okerrago. Bueno, guain, hobeto bukatzeko bazkaltzea jongo da. Bai. Lauter ditan, maien guruango da, interesgarria, eta hemen txe juntatuko da. Vale, amigos.